Kaixo, nire super txiki eta super familia, zer modu zaudete. Kurtsoa jada hasi da eta espero dut zure helburutxoak jada idatziak izango dituzula. Bestela hartu, paper bat eta boligrafoa tointxe bertan eta elkarrekin idatzi ditzakegu. Edo gero gauean gurasoekin edo bakarrik adinaren arabera. Izan daitezke kurtsoa probatzeko helburuak, edo 5 bikain ateratzekoak, edo bakarrik suspenso bat ateratzekoak, edo emozionalak. Ongi pasatzea lagunekin, lagun onak egitea, egotea konfidantzarekin, seguru sentitzea, disfrutatzea, edo kiroleskoak izan daitezke ere, kirol berri bat ezagutzea, edo lagun berriak egitea, edo ez dakit, hobetzea jolasean, hainbat eta hainbat helburutxo daude, bai? Orduan horbera jarri behar ditu eta lehentasunak ezarri. Laguntza behar badezute, doako tailer badaukat irailaren 24an markatu, arratsaldeko 6 eta hortxe egongo naizuekin topera. Idatzi eta ez denbora galdu, goazen bikain astea.